garrantzitsuena iruditzen zaigu bizitzak erdigunera ekartzea eta guztientzat ez bizitza bizigarriak eta duinak aldarrikatzea. Eta horrek baditu ardaz desberdinak, ez? Batetik Palestinako herriari elkartasuna adierazi nahi diegu, bestalde gure desadostasuna transbaztertzaileak diren mugimenduekin edo kolektiboekin, eta gero amaitzeko ere, pixka bat, gure arteko sarea ehuntzeko behar hori gure artean indarra izateko eta azken bolaran goraka egiten ari diren indarkeria eraso guztiei irmoki eta sendo aurre egin ahal izateko. Bai, azkenean, osea, sistemako egiturazko arazo bat da eta biolentziak badaude bai kaleetan, baita instituzioetan ere eta aldarrikatzeko ateratzen ari gara gaur, gero ospakizuna izango da, baina nabarmendu nahi dugu gaur aldarrikapen egun bat dela eta kaleak hartuko ditugula. Azkenean borroka intersekzional bat da eta azkenean pertsona bakoitzari zeharkatzen dion horretan borrokatuko dugu, ez da bakarrik kolektiboko pertsonon borroka bat, guztion borroka bat da. Bai, eta horrekin batera ez, gure helburua ere bada antikapitalismotik eta antiarrazismotik ere lan egitea, ez? Hori ere iruditzen zaigu gure ardatz nagusienetako bat dela eta hori aldarrikatzera ere bagatoz.